Ondo etorri podcast saioaren atal barri batera. Zer iruditzen gaur futbolean ibiltzen bagara. Horretarako ohorezko gonbidatu daukagu gure artean, Irene Oiza. Irene, hola. Aupa, Arrastion. Zena sois? Oso ondo, oso ondo. Bai? Posi, bai, oso ondo. Freska etorri zara, irribarretxu. Bai. Nondik zatoz, entrenamendutik bueltean? Entrenamendutik, bai. Betiko moduen. Beti harrapaten denozkue entrenetan, toketan dena. Hainbeste ez tozu entrenako. Bueno. Astean zenbat bider? 6 alitan. 6 bider? Claro. 6. Gehi partidak. Ez. Eskantzetan dugu egun bakarra, astien. Bai, Bai. Orduen, zer dire, 6 entrenamendu eta partidu edo 5 entrenamendu? Bueno, astian arabera, bai. Entrenetan jolasten badugu domeka edo zapatuen, horren arabera, baina normalien astien behin bakarrik deskantzetan dugu. Nio. Bueno. Vale, nik pentsetan noen gehiago deskantzetan zen duela. Bai. Bai, ez dakit nik segetik. Bueno, gero arratsaldi deko guz. Arrasti guztia libre daukozu ezo zelan antolatzen zaria? Bueno, gozaldu eta bazkaldu iten duguan lezaman. Alkerregaz? Bai, batera. Rollo team, ekipo. Bai, superondo. Kriston Baskariz, Eta hori, gero emoten dugu goiz guztiz entrenetan, eta gero laureak inguru amaitu iten dugu, eta bakoitzak iten dugu, inbiar dagoena. Eta zuk erabaki duzu, gaur bertara etortzea. Claro, hombre. hombre. Super eskertuta. Nik bai, eskerrik asko, pena gaitik, hombre. Zeuri etorte gaitik. Irene, hor, aipatu duzu, kriston ondo baskaltzen dugu, ondo gozaltzen dugu, denok alkarregaz gainera, zer baskaltzen dago, zer gozaltzen dago atletikeko jokalariek? Bueno, orokorrien nahiko garbize dana, gozaldu egiten dugu, nik pertsonalki gozaltzen dut arrautzek eta ogizegaz eta pau apur bategaz, eta gero kafesnie. Eta gero bazkaldu, kriston sorta egouz kriston zukaldarizek, Mikel eta Toñi ezela kristonak. Haupa Mikel eta Toñi, Bai. Hemendik haupa da zuentzako, bai. Ez kriston bazkariz ipinten dabe, eta hori ipinten dabe aragize, arraine, eta gero barazki asko, orduen denetari jaten dugu, super ondo, eta... Osea, orduen, atletiken parte izatea da, nola baita esatea, komunidade baten parte izatea, familia bat izatea. Bai, kriston kuadrilla gara. Bai, emote goiz guztize batera, astien 6 azpiegun batera, eta apur bat aspertu iten gara. Hainbeste ikustea aspertu iten gara. Holako, berartatzen da, famili kontuetan, eta beti... Bai, dekogunien egun bat libre, gauz irrikitan jugueteko etxera, esaten dugu, ez dutxutina ikusi egun guztizen, da, gaztu nitaz. Da hor pasaten duzu esan ordu guztiek, normalan lezaman izaten da, ezta? Edo non zuek entrenatu, lezaman egiten duzue, jokatu normalean lezaman. Bai, aztien behin lezaman, eta gero urrengo aztien kanpuen, eta hori, toketan jakun bidaian arabera, apur bat jaleo gehiago, gitxi hau, baina, orokorrien superrondo. Atletiken hori antolatzen dago oso ondo, eta... Gustore gusten jatzu bertan. Kriston, superondo. Da gaztetan, hasi zeinan gainera, ez da? 16 urtegaz, erratutaz banau, orduantxe fitxatu zintuan atletikek. Bai. Oin zepat okazuz? 24. Oin 24, 8 urte daroa zuz beraz klubean. Kontaiztezu, apurtxo, atxelan izan zan zure ibilbidea, ez? 16 urtegaz ezin janako, basiko oinzago zan lehenengo mailan? Ez. Hasi nintzen bigarren taldien, hori, deitu ito etxunien atletik da Kristoni Luizinue, eta hori, sartu nintzen bigarren taldien, eta, sorte txarra aukinan, lesio nahiko gorra aukinaban hasi bezain pronto, eta egon nintzen urte terdi futbolien ibili barik, eta hori, egon nintzen gero... pare bat urte hor bigarren taldien apur bat igotzen lehenengo taldeagaz apur bat gora bera, eta hori 2019 urtien debuta egiten dut lehenengo taldeagaz, eta barriro sorte txarra aukiten dut, egiten dut min barriro belaunien, eta gero sendatu itenaz, eta bueltetan lehenengo taldeagaz, eta hortik... Eta gaur arte. Eta bizi luzea, Espero dugu bertan egiten. Hori da, bai, jore. Hor, lezinoak aipatu duzuz, hori igual izan leike kirolari batek dauken amezga historik handiena? Bai. Egia da, izendala niri toka biaten partie, gero futbolak dekoz bestain bat egoera txar,
adibidez, hori, entrenatzaile batek ez totxunien ipinten, ez totxunien jolasten asko bai, hori bai zaila da eramatie, baina nik hori ez dut bizi izan dut bestaldia izen dela lesioena, eta bai, niretzat izen da bebai ikesteko modu bat, ikesiot bakarrik lan egiten, gimnasizuen sartu behar duzuz ordu asko, baina, bueno, hori egiten dutxu bai jokalari hobi haue eta pertsona hobi haue, orduen, bueno, alde batetik eskertuten haue bai, izan dodan ibilbideari. Bai, ibilbide trabestua izan dozu, igual, ezin ondorioz askotan, baina alan dabe, hortxe jarraitzen dozu, partiduak jokatzen jarraitzen dozu, hori be, oin entrenatzailean aipatu dozunean, hori be, batzutan gatsa izan behar da, eroaten, ez da, entrenatzaile honek ez duzta jartzen, entrenatzaile honek enau jartzen, Claro. Eta orduan, igual, hor norberak bere buruan, barruan izango dauz, enabil ondo egiten, edo enabil bere gustora egiten. Hor non dago oreka hori, ez da? Bueno, a ver, azkenien ez da zure esku dagoen zozer. Beti izango da entrenatzailean esku dagoena, berak ingo dau, berak nahi dagoena, orduen zure eskutan dagoena da entrenamendu bakoitzien dana emotie, eta hori ein eskero, gero, espadeko zu premia hori ez, egia da ez tala errezara mateko, aukindo da taldekide batzuk situazio horretan, eta oso zaila dara mateko, baina bueno, da futbolaren parte, eta ezin da hainbesterik. Ongi etorri futbolera, hori da. Ongi etorri futbolera eta ongi etorri taldetako kirolertara. Hori da. Izango dela danetan. Hor, Irene, ez da gogoratzen duzun atletikek lehenengoz deitu zintuan egun hori? Gitxo gara goratzen dut, izen zen Lezaman bertan, fitxau bainarin hau, joen nintzen egiten entrenamendu bat, bigarren taldeagaz, holan proba iteko. Eta egon nintzen super urduri. Nintzator, klaro, pasau nintzen ezkurditik, sala apur bat, helburua sala ondo pasetie, da patien ja, ikusten duzu zure buru hor Lezaman sartute, kriston jokalariekaz, eta kriston urduritasun eukin daban. Eta hori, egin daban entrenamendue, bueno, hasi nintzen apur bat urduri, baina gero beto eta hori, da gero etorri jaten entrenatzaile, zen zara txuzgo genuri, etorri jaten, da hartu ostan holan, tipo supermajue, eta esaztan, oie, datorren urtien, etorriko zara? Eta ni geratu nintzen apuratu lan. Momentu ez notzen ez esan, geratu nintzen flipauta, geratu nintzen, da hori joan nintzen etxera, eta esan nintzen nire gurasuei, oie, ezauzte, datorren urtien, eta nire gurasuek superposik, eta hori gero urrengo deitu joztien formalki, eta erantzune hartua bien, da hori, sartu nintzen gero Lezamara. Torduan zein iztu zen duen? Bueno, kosta jaten, hori, gero entrenamenduek hasi ginen taldekide barriak ezagututa dana, zegoen kriston nivela, eta izen zan apur bat zaila hasieran, ez da erraza Lezamari egokitzea, baina bueno, gero hori, ondo atera zan, eta superpozik. Ordura arte, eskurdin ibili zinan jokatzen, hor diferentzia nabarmena, bai, izango zen. Baina gero behin, afizionatu moduan jokatzen ibiltzetik, ja profesional bilakatzera, tarte horretan, edo orain zagozan egoera horretan, espero zendun, holan izango zanik, zure eguneroko bizitza hola izango zanik, edo futbolari profesional izatea holako izango zanik, imaginatzen zendun? Ez, ni txikitan naban espero, ez naban ipinten nire burua lehengo mailako jokalari moduan, nire helburua ezkurdin eta, kuritxagan ibili nintzenien zan ondo paseti eta zan nire helburu bakarra, hor jolasten gendun lagunekaz, zan kriston patxanga, disfrutanan pilu ezkurdin, eta hori, eta egiten dozu nien aldaketa hori, patien ikusten dozu zure buru partidu baten, eta ja ez tala helburua ondo pasetie, basik eta irabaztie, eta ondo jolastu behar dozu gainera, bada, apur bat, zaila eramateko, baina ointxe ikusten dut nire burue ja dekoan bizitzagaz, eta nau super eskertute, eta atletikek irabazi, lagundu oste pilue, eta hori, bakarri dekoaz eskertzeko hitzak. Igarri dozu futbolari bezala hasi egin zabela? Bai.
Bai, hasieran hori partido jolastie esan erreza. Dekozun presiñoa gaitik. Eta ointxe hori eramaten dut asko hobeto. Ondino kostetan jate, Ondino ez da erreza sartxie Lezaman edo San Mamesen kriston jende piloagaz hor ikusten, ez da erreza. Baina, bueno, hobeto. Aipatu duzu Eskurdi, aipatu duzu aurretik non ibili zinean. Kurutxeaga ikastolan. Hor hasi zinean, zeu. Zelako izan zen futbolean aritzea, imaginatzen dut, emakumea gitxi alboan daukazu zen bitartean. Bai, izen zen, hasieran ni hasi nintzen 8 urtegaz jolasten nire ikastolan Kurutxeagan eta gine bakarrik bi neska. Eta jolasten gendun mutilegaz hasieran. Eta hori ja, ez dakit, 12 urtegaz edo lan, ja esa hostien ezin abala jarraitu mutilegaz, hori emosten kriston penaz, ni momentu horretar arte mutilegaz pasaunan super ondo. Eta hori, ja esaten dozti 12 urtegaz, ezin doala jarraitu mutilegaz. Eta orduen pasetan naz, Ezkurdira, dala Durangoko nesken futbol taldie. Eta, azkenien, nire txatitzen zan apurat putadaz, pasaunan super ondo, super ondo, eta, hori, gero, pausu hori emanan nesken futbol taldera, maila zan basua, baina hori, nik ondo pasetan naban, eta hori apur bat, nire txat hori zintzala apur bat putadie, horregaitik, neuen super gustora, baina, eta Gurutzeaga eta Eskurdi negotetik, Lezamara eta tarteka San Mamesen ere jokatzera. Hori, ze barbaridade izan behar da hori. Bai, da, kristona. Jolasten dugun bakoitzien, itxela, da hori, gainera bete iten da nien eta kriston giroa dauenien, da ikarrean, inoz ez nahan imaginauko nire buru hor milaka pertsonan aurrean. Hor berdien ikusti, joeten nintzen San Mamesa mutilek ikustera, eta patin zauzu hor jolasten, da ekozuz 10.000 pertsona begitzen, da kriston ilusinue. Horre, gogoratzen dut orain urte batzuk Ainhoa Alvarez eta gane parka esan esan, Ainhoa Alvarez eta Lasne Gomez atletikeko jokalari ziranak elkarrizketatu nebasan behin, oin urte batzuk, pasatu dira urte batzuk, eta gogoratzen dut galdetu egin eutziela, ezta? Noizko ordura arte atletikeko neskak ezialako inoiz egon San Mamesen jokatzen, ezta? Eta galdetu neutzien oin urte asko, ja. Noizko atletikeko emakumeak San Mamesen jokatzen. Eta euren erantzunak harritu ninduan asko. Eta eurek esan ustien, noizko, lehenengo Lezama betetzea lortzen dugunean. Bai. Urte batzuk pasatu dira elkarrezketa hartatik, orain Irene Ogizarekin nago, eta egoera oso diferentea da. Bai. Orain gutxi, emakumezkoen Champions finala be Barcelona eta Lyonen artekoa San Mamesen jokatu da. Guzti horrek auspotu egiten dau emakumearen futbola, edo indartu egiten dau, zelan ikusten duzu urte gitxitan bizi izan dugun milarrakaera hori. Kristona izendaz, ni sartu nintzen atletikera egon ziren nire taldien negoezan Erika Vázquez, Iraia Iturregin eta hauek danak, eta beraiagaz hitz egiten, esate dutxue, behitu zela nora heldugaren, da beraiei esker. Eta, azkenengo aldietan Lezama bete inda, San Mames bebai kriston girue, eta egia da kriston aurrera pausuek emon diezela, baina egia da bebai asko dauela iteko, baina gu atletizale guztize gau super eskertutez igertzen dugu kristonako laguntza, eta Lezama betetzen den bakoitzien da itxela, eta ni uste dut oin azten ari diezan neskak, da bizela ikusten zozer super ezberdine, nik ikusi doanari, eta da ibilbidea zabaldu oskuen hoi esker, eta holan jarraitu behar dugu. Ointxe gauzenak atletiken gara super gaztiek, baina jarraitu behar dugu gure gauza gaitik borrokatzen, eta holan zabalduko dugu askoz begei hau nesken futbola. Horra, aipatu dozuz, ezta? Erika Vázquez aipatu zu, Iraia Iturregi, asko dagoz, ez da, Ainhoa Tirapu, Elibarra, emakume futbolari asko daukaguz, atletik kluben bertan.
eurek ziren nakaso zuretzako eredu? Bai, gainera haietako asko izen ziren kapitainak, eta niri azkenengo denboraldean tokabiate kapitaina izetie, eta burura etortzen jatxun lehenengo kapitaina Iraia Iturregi, gainera izen dela nire entrenatzaile, eta da oso gertu dekoan pertsonat. Orduen, niretzat da kristona beraiek zabaldua bien bidea jarraitzi ez, eta super eskertute, eta nire talde guztize dago berai super eskertute bai. Eta zeu, sentitzen zara eredu? Beste batzuen eredu akaso? Bueno, ez dakit, imaginetan dut, azkenien hori, lezamara etorten dien neska txiki asko, eta segurenik ilusio handiz ikusten dozkuela, eta bueno, espero dut, edo momentu batean izetie. Zuk Durangaldean, ez dakit izan dozun erreferenterik, eredurik, izan dozun, nik gurako neuke izan, hoxe nire hausokide horren moduan, edo izan dozu Durangaldean bertan erreferenterik, nok animatu zaitu futbolean aritzera eta futbolean segitzera, badukazu bide lagunik? Ez, eredu moduen nik aukindot beti Irene Paredes, izen dela, ointxe, irabazten ari dela dana. Top. Bai, da, super top, eta zizan bebai lezaman oso txikitan, eta ez dakit, bide lagun, justo aipatu dozu Alasne Gomez, eta justo beragaz, tokabiaten bizitzie nire lehengo lezinue, bizinan beragaz, bera lesionatu egin zan garai horretan, eta tokabiaten beragaz bizitzie, eta lagundu ostan piloen nintzen supergaztie, 16 urte, eta eostan lezinue askoz berrez haue, eta hori, partekatu nabazan beragaz momentu oso onak, eta bueno, hori gurenan komentau. Eredutzat askotan daukagu ondoan izaten dugun hori. Bai. Hor, imaginatzen dut gainera, goi mailako kirolari batek behar dagoela izan, psikologikoki ere oso fuertea, ez da bakarrik fizikoa, ez da bakarrik futbolean ondo aritzea, ez dakit entrenatzen dozuen hau ere bai. Bai, guk lezaman psikologo edekogu, iten dugu lanak beragaz, eta bai, izan dozun, garrantzi super handize, eta da lantzen dugun zozer. Eta zelan lantzen dozu hori? Zelako ariketak edo zer da, beragaz berba egitea edo? Dinotzut, kuriosia dauka. Futbolari batek zelan tratatzen daude, zelan indartzen daude bere osasun mentala ere, ez da? Bai, hori, talde moduan iten dugu sesio batzuk urtien zier, hori, ez dakit egiten dauz pare bat galdera, eta zu pentsa behar duzu erantzune, eta gero egiten dugu jolaz asko, talde apur bat gehiago batzeko, eta gero pertsonalki bai beragana joan alzara, eta adibidez jolasten ez da bien pertsona batek, edo lesio asko eukin dauzen pertsona batek, hori lantxie importantie da psikologagaz, eta hori lezaman badekogu, eta jendiek lan iten da beragaz, badakigu dekon garrantziaz. Hor, imaginatzen askotan norberak dituen beldurrak, zalantzak, talde lanean edo bere lanean ari dan bitartean, hortik enfokatuta egongo dira psikologoaren lanak, imaginatzen asko. Bai. Baina ez dakit gerota ereduago sarien bitartean futbolariak, gizonezkoak zerresanik ez, baina emakumezkoak gerota gehiago, ez dakit zentzu horretan oinak lurrean izaten laguntzen deutzudan psikologoak. Bai. Famak askotan burua galdu arazi egiten deutzu bat, ez da? Bai, emakumezkoen futbola, enaban esango hain nabarmena danik, baina bai, azkenien eskudo hau eta kamiseta hau jantztie dekoz ardurak, eta ezin duguen guk nahi dugune, orduen, psikologaz aparte, badeko guz taldekide batzuk, ipinten dutxuna hainkak lurrien, bai, ensegida. Baina, ondo dau, bai, eta hori, esan dutena, gara talde supergaztie, eta azpitik datozen neskak, bierda benonor bidien segitzeko, eta hori, tendugu egunero, eta, ondo goiez.
iritsiko da egunen bat, zeuek be, atletikeko mutilek sortzen daben guztia sortuko dabena? Bueno, espero baiet. Bai, ezta? Espero baiet. Zuk zer esango zentzan, esaten deutzun bati, eske emakumean futbolak ez da sortzen, honen inguruan nabil. Bai. Emakumeen futbolak ez da sortzen gizonezkoen bezain beste. Eta horregatik ezin dabe hainbeste kobratu. Zuen lanbidea da, zuen ogibidea da. Eta gaur egun diferentziak oraindik nabarmenak dira. Asko betzen ari gara, baina asko dago egiteko. Zuk zer esango zentzan hori esaten daben bati. Eske ez da hainbeste sortzen. Bueno, eske dau gure esku, osea, ikusi dugu, ointxe Championsa jolastu dala San Mamesen, eta ni partidure joen nintzen, eta bertan bizi gendun giroa izen zan kristona, osea, batek ezin dago, osea, dozeinek ezin dago esan ez dugule generetan, ze behitu zenbat pertsona mugidu ziren, partido hori ikustetoko, eta gero... Sarrerak agortu ziren, por Claro. 52.000 pertsona, futbola ikusten, Hori da. emakumezkon futbola ikusten. Horregatik, eta orduen ez dakit, apur bat begitu behar dugu sortzen ari garena, ez dala baperreza, eta esan dozun, oza, jarraitu behar dugu lan egiten, eta jendie berak esaten dagoena ez dugule dirurik sortzen, begitxe gure partidue eta esatie, ja, joango zan edo ez, oza, eta orduen, bueno, gure lana da zelaian dana emotie, eta jendie erakartzie, eta horretan gabiz. Horretan zabizie, da horretan segidu, eredu izaten, Durangaldeko gazteentzat batez be, eta eskerrik asko gaur podcastera etortza gaitek. Zuei, eskerrik asko zuei. Entzun berri duzun podcasta Gaztedi Durangaldea planaren barruan kokatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiak, Amorebi eta Etxanoko udalak, Durangaldeko mankomunitateak eta Ermo eta Maiabiako udalek sustatuta. Anboto komunikabidearen laguntzarekin.